Kantako pensionistak goaz ospitalera, zeren beharra daukagu osasun publikoa eta duina guztientzako. Eta ere, errebindikatzeko residentziak hainbeste jende hil dela, orduan horretarako egiten dugun gaurko mobilizazioa. Es que a mí me avisó, la tuve con la dejo secar bien seca. Bueno, nik egiten dut bat bilaldi honegaz, jubilatu ekin batera, alde batetik, honek osasun publikoa pertu egin behar dugula, erakusten duelako, alde batetik. Bestetik, duintasun bat, jubilatuentzako edo gazteentzako soldata, gutxineko soldata duina eskatzen dabelako. Hona etorri naiz, beste pensionista batzurekin, errebindikatzeko, beste gauza batzuen artean, txarten honetan datorrena, argi eta garbi. Osasungintza publikoa, doakoa, unibertsala, sin recortes y sin privatizaciones aldarrikatzera etorri gara. Aste hauetan, osasun unibertsalerako eskubidea bermatzea duen bere biziko garrantziaz jabetu gara. Badakigu eskubide hau osasun publikoak soilik berma dezakeela eta bermatzen duela. Osasun publikoa errealitate bihurtu eta norberak bere lanpostutik horrela izatea ahalbidetu duen emakume eta gizonen eskur zabaltasunaren eta profesionaltasunaren lekuko gara.